1978an Izaskun da ni berak josten eta ni bordatzen etxian gela txiki baten egiten genduan lan. Eta Izaskun eizpari okurritu zitzaion, zergatik ez dugu denda bat irikitzen eta pizka bat askatasuna, ez? Nolabait sentitzen ginen gela barruan oso itota. Eta horrela sartu ginen lio honetan. Orduan guria izan zen liburuak, diskak eta mertzeria. Liburuarena garaiaretan izan zen ateratzen ginen Franco garaiatik, ez? Eta orduan liburuak batez ere ziren oso kapitalismoaren kontra eta esan komunismoa eta hori. Eta paretosua liburu horiekin jarritza benetan izan zen pizkat potentia, ez? Elgoibarren ere krisi potente bat izan zen, sortu zen 1976an izan zen, eta hemen fabrika asko joan ziren pikutara, eta guri esaten ziguten, baina zuek nola zoazte halako denda bat ipintzera, naiz eta ez dago dirurik, eta guk gainera sartu ginen denda batean, dirurik gabe, ez? Eta genuen kriston suertea, gurasoak, lagunak eta lagundu zigutelako. Azteko beti atea irikita daukagu. Denda honetan nahiz eta hotz egin eta kalefaziorik eukiez, gure denda beti atea irikita dauka. Orduan, gure asmoa hori da, ez? Bai lagunak, bai ezagunak, bai, orduan, haize emakume taldekoak adibidez, amendaka bere, ez sede bezala, baina bai hemen ordaintzen dira kuotak, ez dago dirurik mantentzeko emakume talde batek lokal bat, orduan nolabaiteko altruistamente hitzen dugu lan hori, Denda bat ez da bakarrik saltzea, baizik eta erostea, jendia ezagutzea, eta orduan gehien maite dudana da hori, jendearekiko tratua. Adibidez, zuke normalian aholkatzen duzu liburuak, ez? Eta gero totzen zaizu, normalian emakumeak izaten dira, hori gizonak ere badaukagu, baina asko emakumeak. Eta gero totzen dira, zelan asmatu dezun, zenbat gustatu zaidan liburu hori, eta beste libururen bat edo beti ez duzu asmatzen, baina askotan esaten dizutenian, asmatu duzuna eta alako gauzak, hori egiten dizu, ilusio egiten dizu, ez? Nola erantzun horiek, ez? Baditzugu batzuk, baina horrela gogoratzen naiz, guk inauteriak ere lan itzen dugu, eta pasatzen direnean gauzak gordetzen dira, eta nik normales jasotzen ditut horiek. Eta sartu zen mutil bat, eta esan zuen, 3 sombreros de copa. Eta ni, buru belarri. Aurreko egunian gorden itxun, sartu nintzen barrura, hartu eskaiera, kajak atera, 3 sombreros de copa ateratzen, da agertzen da Izaskun, eta esaten dit, ze sabiz? Y le digo, 3 sombreros de copa bilatzen, eta orduan, berek esan ziren. Liburu bat eskatu zutela institutuan, esaten 3 sombreros de copa, da irakurtzeko liburu bat, agintzen dutenak, eta, nik segitxoak kulturatu nintzen, eta ikusten abanean bera, goia igotzen, parre algaraka hasi ginen.